2006an ezagutu genuen Manuela. Orduan 6-7 urte izango zituen. Manuela Mollon bizi da, Ugandako iparraldean dagoen herritxo batean. Manuelak ezgaitasun fisiko eta psikiko bat dauka. Amak 3 urterekin herriko merkatuan abandonatu zuen. Aitarekin bizi da orain, eta erabateko pobrezian bizi da. Arazo asko ditu, eta horietatik ihes egiteko aitak alkohola kontsumitzen du, alkoholikoa da. Aitak ez du Manuela bere etxean egotea nahi, ez du maite, hilik egotea nahiko luke, eta jada hiltzen saiatu da. Eta okerrena nire ustez, da Manuela ez dela bakarra, Manuela asko dago. Estatistikoki, Ugandan 1,3 milioi haurrek ezgaitasunen bat dute. Mollon, 750 bat egon daitezkela kalkulatzen dugu. Arazoa da Afrikan ezgaitasuna eskutatuta dagoela. Normalean pertsona horiek etxean itxita izaten dituzte. Askotan abandonatuak izaten dira. Edo gurasoen batek etxetik alde egiten du, kasu askotan ere sexu erasoak pairatzen dituzte, neska eta emakumezkoek noski. Eta azkenekora joan da, errukiagatik hiltzen uzten dituzte. Gaixotasunengatik, desnutrizioz, baina hori, hiltzen utzi eta arazoa nolabait konponduta. Ugandan eta Afrika osoan ezgaitasuna erabat ahaztuta dago. Ez dago inolako baliabiderik eta erakunde ofizialik ezer gutxi egiten dute. Manuelaren aukera bakarra ezgaitasuna duten haurrentzako zentro batean sartzea da. Eta Mollon momentuz halakorik ez dago, baina egongo da. Helburua oso argi dugu, ezgaitasuna duten haurrentzako zentro bat sortzea. Proiektuak 3 zutabe ditu, haurrak, familiak eta komunitate osoa. Batetik haurrak, haur guztiek bizitza duin bat izateko eskubidea dute, eta hori da lortu behar duguna. Hori nola? Adibidez, Manuela bezala, ezgaitasun psikikoa duten gazteekin hasiko gara lanean, haiek terapia okupazionala jasoko dute, hau da, beraien egunerokoan egin ditzaketen jarduerak landuko dira, beraien higienea, baratzean lan egitea, animaliak zaintzea, etxeko lanak. Hau 2 arrazoi nagusirengatik. Batetik, terapia okupazionala beraien gaitasunak garatzeko oso bide eraginkorra delako, eta bestetik, garrantzitsua baita, familiak eta komunitateak ikusi behar duelako pertsona hauek gizarteari ekarpen ezberdinak egin ahal dizkiotela, hau da, pertsona hauek baliagarriak direla. Bigarren zutabea familia, eta familia oso garrantzitsua da, hauen gertuko ingurunea baita. Familiek beren seme-alabei buruz duten ikuspegia, saiatu gara erabat aldatzen, Familiek elkarri ezagutu eta lagundu behar diote, beren arazoak elkar trukatu, familiek ikusi behar dute denon artean lan eginez, oztopei aurre egitea errazagoa dela. Eta guk hori guztia bideratu behar dugu. Eta 3. zutabea, komunitatea. Ezgaitasunak kalera atera behar da, ikusgai bihurtu behar da. Haurrak eguneroko bizitzan parte hartzea bultzatuko dugu. Ekitaldi sozialetan parte hartuz, kalean jolastuz, merkatuan erosten. Ezgaitasuna etxetatik kalera aterako dugu. Manuela proiektua Solidarios con Arua elkartasuna elkartearen babesarekin martxan jartzen ari gara. Burlatako gobernuz kanpoko erakunde txiki bat da, erabat independentea, eta guretzako Manuela proiektua garatzeko aukerarik onena da, zalantzarik gabe, oso gertukoa delako eta malgutasun osoa duelako.
badaukagu kontraparte lokal bat, hau da, ugandarrek sortutako gobernuz kanpoko erakunde bat, Solidarios con Arua elkartearen bizkia dena, Cooperative Growth Uganda ditzen da, eta bueno, oso lagungarria egingo zaigu, eta bere lokaletan hasiko da gure jarduna, gure zentro propioa lortzen dugun bitartean. Edozein laguntza mota ongi etorria da. Diru ekarpenen bitartez lagundu alba da, oso ongi dago, nahiz eta txikiak izan. Badago baita bere denboraren zati batekin laguntzen duen jendea, baina proiektuarentzako laguntzarik eraginkorrena, zalantzarik gabe, bazkidetzea da. Horrek iraunkortasuna bermatzen du. Proiektuak iraunkorra izan behar du bai, ala bai. Batetik, ezin da horrelako proiektu bat martxan jarri eta urteekin abandonatu, ez? Horrek suposatzen duen guztiarekin. Proiektuak aurrera egingo du, bazkide kopuru handi eta sendo batek babesten badu. Gainera, laguntza horiek errazteko edo mecenazgo sozialaren onarpena dugu. Horrek esan nahi du, ekarpen guztien 80%raino errenta aitorpenaren bitartez itzultzen dela, ez? Nafarroan egiten baldin bada errenta aitorpen hori. Hau da, ematen dugun 100 eurotik errenta aitorpenean 80 itzultzen dizkigute. Eta edozein pertsonak proiektua modu sakonago batean ezagutu nahi badu, gurekin kontaktatu eta gustu handiz behar den azalpen guztia emango zaio. Haur guztiek bizitza duin bat izateko eskubidea dute. Berdin dio non jaio diren, ze familiatan, ze zailtasun dituzten. Irrikitan nago proiektuan martxan ikusteko, zen uste dut gauza oso politak egingo ditugula.